llegó para Buenos Aires. Iba a ir y ya sola, Palestina, Aurera. Padre, padre, has contado cuántos niños has matado. Padre, padre, has contado cuántos niños has matado. Nazioarteko justizia gortearen irizpenak akusatuen aurkira eraman ditu Israel eta haren mendebaldeko babesleak, guztien artean larriena den krimenagatik, hau da, genozidioa. Amaitu dira estatu sionistari kolonizazio, okupazio eta azken finean herri palestinarraren sarraski politika gauzatzeko aukera eman dion 76ko urteko zigorgabetasunari. Auzitegiaren erabakiak Israelek biktima gisa duen rolari bukaera eman eta bere burua nazioarteko legalitatearen epaile eta sionismo genozidari laguntza moral, ekonomiko eta militarren hornitzaile den mendebaldeko herrien hipokrisia agerian utzi du. Estado sionista, Estado terrorista, Estado sionista, Estado terrorista. Testu inguru berri honetan, zalantzarik gabe Israelek Gazari eraso egiteari uzten dion arte, Israelera armak eta beste material batzuk iristea ekiditeko Yemengo herriak aurrera eramaten ari den ekintza koherente eta irmoak auzitegiaren irizpenaren lehen babesle bilakatu da. Gora Yemeniar herria! Gora! Gora Afrikar herria! Gora! Gora Palestinar herria! Gora! Zionismo! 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 Zionismo!